Eguerdion ikusentzule zareten guztioi, emakumeen lehiaren ostean eta Arraun Lagunakek Edinor bandera irabazieta gero, orain Petronor bandera jokoan, eta hau da, laugarren jardunaldia Eusko Label Ligan. Eta gogoratu zelkapen nagusian Urdaibai dela lidertzan, eta 16 puntu ditu, hau da, jokatutako 3 estropadak irabazi ditu. Zierbena bigarren, ea gaur, hemen herritarren aurrean nola moldatzen diren Galipoak, 3. Hondarribia 29rekin, 4. Orio 27rekin. 5. Donostiarra gero Getaria, Lekitzarra, Ondarroa, Kabo, Kaiku, San Pedro eta Bueu. 3 estropada jokatuta, 3etan azken tokian amaitu dute, igo berriak diren Galiziarra huek Bueuko arraunlariak. Eta lehen txandan orain, zelkapenean atzo apalenak izandako lau ontziak, lehen kaletik Bueu, bigarrenetik Kaiku, 3. San Pedro eta 4. Cabo da Cruz. Eta ontziak horretikan ez dira epaileen agindutara jarri, bai, minutu pare bat edo 3 beharko dituzte. Behar bada dide batean emango dugu ETE Ligari buruzko informazioa, Portugaleten jokatu da gaurko jardunaldia, eta Astiñerok lortu du garaipena, 10:46, Zumaia bigarren 10:50, 3. postuan Zarautz, gero Kaiku. Eta zailkapen nagusian, gauzak istutu egin dira, eta ez dago hori frogatzeko zailkapena begiratzea besterik. Zumaia 45 puntu, eta Astillero 44, gero Koska, eta Zarautz 34rekin dago. Asko aldatu beharko lirateke gauzak, playoffeko toki hauetatik Zumaia eta Astillero baztertzeko. Baina hori atzetik diren Zarautz, Kaiku, San Juan guztien ametxe izango da. Beraz, kirolariaren ametxe hori errespetatu egin behar da. Hori gabe akabo. Ez dauka zelkapenak, Euskotren Ligakoaren antzik. Ez. Eta bestia, Mikel, kae bat ligan ere, San Juan. Ipatu dugu lehen Arraun eta Bermeonolari diren. Erakustaldiak emate. San Juanen pata bestearen atzetik. Joseba Fernandezek prestatutako ontzi hori, bera Arraunean ere barnean delarik. Bueno, eskifaiak orkestuko ditugu. Lehen kaletik Bueu izango dugu lanean, eta Bueuri buruz, badela aldaketaren bat, baina ez gehiegi, hori bai, arrobikoen kopurua azpimarratzeko modukoa Ibon. 10 arrobiko, propio bat, eta bi kanpotik ikarriek, gaur bi aldaketa, biak Estriborrean, Salvador Castro eta Jose Manuel Freire, Lehorrean, Ruben Gartzia eta David Moledo, bi aldaketak, hau ere ohiko izaten da, brankaldean, 5. eta 6. tostetan, normalean brankaldean aldaketak gehiago egiten dituzte, entrenatzaileek bizkarrezurrean eta... Bai. Erritmoa markatzen dutenak eta gero... Finko samarrak izaten dira. Errotazioak eta ez baldin badaude finko samarrak izaten dira. Lesioren bat. Eta gerriko jendea ere bai, Halaxe da. Rotazioak eta aipatuta, emango dugu, datu bat baita ere, Donostiarra ontziarekin lotuta, esan dugu aurreko estropadetan, non da Alkorta? Alkorta falta da. Maialen Alkorta min hartuta dao, eta otsailetik eta sorbaldarekin gora berak, eta sufrimendua ondixamarrarekin. Bitz egin ditut berarekin estropada aurretik, eta horrelako egoerak ere... Hor bada berezitasun bat, Mikel, pasaden urtean Patxilonek aipatu ziguna, gizon eta emakumeen artean diferentzia nabarmena, traineruaren formagatik eta emakumeak sorbaldatik, lesio gehiago izaten dituzte, gizonezkoek berriz gerrialdetik eta. Hori da, traineruak gizonezkoetzat eginda daudelako. Neurriak. Traineruak dituen neurriak eta gero gorpuzkera ere ezberdina, emakume eta gizonen artean. Bueno, hemen Kaiku eta Raju, berriz ere ematen du pausu hau, aldaketa bat egitea kekoetan asteburuero markatuta daukala entrenatzaileak, Jonen Lorten. Atzo Ibo Maiz aritu zen, posta horretan, Gorka Arostegi iramandu, aurreko motorera, Daniel Gartzia, atzo Estribor espaldan, gaur Babor espaldan, eta sartu dira, baita ere, Franco Nikola Repeto eta Jon Itxaurter eta Estriborrean. En San Pedro, aurrekalari lanetan Martin,
Eta Xabier Txintxurreta. Txintxurreta. Hor espaldan, zorrara aritu zen lekuan. Imar Santiago horrekalari lanetan. Aritu zen, estriborra egonkorrago. Hortik aurrera aldaketa gutxi. Horrela gaztea eta anina, txuraz, Ibon. Bai. Zazpiarrobiko. Berriz. Kabo. Aurrekalari lanetan bubeta, Iago espaldara. Patroi aldaketa, Miguel. Hori azten egiten du Alfonso Díaz. Ia azte buruta bietan egin du movimentu hori. Roberto Fernández, laugarren tosten. Kabo, pasaden asteburuan larun batetik igandera hobekuntza handia erakutsi zuen urlasaietan. Gaur, teorian, eta teorian bakarrik, zera aproposak dira, baldintza aproposak boirokoentzat. Bueno, poliki ari dira urbiltzen ontziak. Hemen Kaikutarrak. Esko eta Raju, hankeko lanetan. Zoa pal, Kaiku. Bai? Gaur ere txapasekin bihitz egin ditu. Kalea txarra zela bai, baina txarra ez. Berak esan dit. Bai. Hori bistakoa da. Minututa gehiago galdute biliziren. Bueno, sufritu beharra dago. Hor ez dago, hor bekaldean dauden entzat, Amador Anton presidentearekin ere kaialdean egin ditut bihitz eta hori nahi, baina segi egin behar eta urtedanak ez die igualak eta... Eta arrokeriari gabe, San Pedroren aurretik, zelkapenean 2 puntu baino ez. Horra, pasaitarrak. Palkarik ez, egia zetentxio hartu. Gorputz horiek badakite, zer daukate orain. Egurra galanta. Ara, ekitxarrak, erne. Ona, zua goitiz. Bai. Xaguaren alaba, uste du? Bueno, Tokion hartu dute, Bai. Hemen, hormigorik ez da falta, Horrelako azukreko eskorrik ez da falta hemen. Bueno, Kaiku, Badoa. Berandu, aldabiltza epaileak, Miguel? Zuzen, aurrez finkatutako ordutegiarekin zuzen. Nik uste, sari banaketa izan dela gaur emakumeen... Aurreratu dena. Pixka bat bizkorxeago edo. Lehen aipatzen nuen, irterako une hauek. Gorputz horiek, buru horiek badakite zer datorren. Pasara galanta, eta hortik... Eta gero sailkapenak, eta irabaziko erantzukizuna, kirolaria... lehiarako prestatua dago, hori da bere motorra ez, baina noski lehia bai, baina sufrikarioa ez, eta batzutan dana bateginik etortzen da ez, eta horre sortzen ditu gero zalantzak, eta esaten dugunean besteak beste, ia demoraldia zidenetik kaialdetik buelta eman da batek ateratzen du gaia. Jo, gazteak hau beste eta gazteek gaur egun aukera asko dituzte, eta hemen... Noski, zure klubean puntakoa bada kluba, bidea luzea da gora iristeko. Eta alderantziz, kluba ez baldin bada horren indartsua, hor beste, bai, hor zalantzak eta motivazioa, eta ez da erresa, eta kirola hau exigentea baita, oso. Ikeragarri. Iretzat estropada egunean, bi une izaten dira. Gero emaitzaren arabera, 3. bat ere bai nahi baldin bada bat, urritaratu aurrekoa, baina hau. Zai egote honek, eta aurpegi hauek, eta begirada kalduri guztiak, neroni urduritzen. Rios bera adibidez patroia, ze ilusioa zuen, ikusi dugunean sare sozialetan, da hitz egiten, eta auta beste, eta gero... Playoffean ere, bai. Badator leia, badator burruka, azten da, eta tori zaplasteko bat, tori beste bat, eta 3. beste horren beste. Eta segi egin behar. Hori da. Hemen ez da horretiratzerik. Hori da. Bueno, ez dago besterik. Jarraitu. Hemen begirak. Camacho. Markele Lortza, Zierbenako semea, hori ere. Repeto, Zarpegi. Txaurtieta. Anai bat Kaikun da bestea, Ondarrutarren antiguako aman. Aurrekalari Gorka Erosti. Hor estropadaremo agarbi, ez dago hor kanpokaldean ikusten ditugu ontzitxo batzuk, baina ez dago inolako arazorik. Urak buelta hartu du, eta haizea zertxo bait mugitu da, espero genuena. Gutxi, ala ere. Eta ez zait iruditzen, iragarpenaren arabera, gutxi egingo du hemendik, gora.
Bueno, badoaz ba. Epaileen agindua zuzen betetzera. Estropada eremuan kokatzera doaz. Lanean izango ditugunak. Gogoratu hauen artean, Kabok 12 puntu dituela, 9. da, Kaikuk 9 puntu eta 10. Marra botako dugu gero hor eta San Pedro agertuko da, 11. Playoffeko tokian 7 punturekin, eta Zuloan Bueu, 3 estropada jokatu, debutaria dira, eta 3etan azkenak. Ea gaur, azken postu hori baztertzeko, edo gainditzeko, gai diren Galizia alderako bidai hori, pixka bat atseginagoa izan dadin. Ez dute motiborik eman, 3 estropadetan, hori pentsatzeko. Ez. Kaiku bat ikusi dugu, San Pedro lehiakor bat ere bai, Kabok gora beratxu, baina on bat ere bai, gaur 8. Ea ba, posizioa zuzentzen entzuten ditut epaileak, bandera txuria oraindik behian. San Pedro atzera xeago. Horren bestean bidali beharko dituzte. Eta hortaren detalia, Espadra bandera txuria gora. San Pedro atzerago dago. Gorri, bai berdea. Bueno, postaren bateko gora bera bai, eta hasi da. Hasi da jaun Andreo. Bueno. Petronor bandera jokoan da, eta Eskola Beligako 4. jardunaldia duzu. Bueurentzat, aurreneko referentzia. Atzo ere, irtera lehenbiziko pare bat minutu osonak egin zituen. Bueu. Bueuri buruz esan behar dugu, ontzi berriarekin ari direla. Eta, ez dutela atzera biderik. Ontzi zaharra, saldu egin zuten. Saldu, mundakan da. Mundakako veteranoek erosi zuten. Mundaka arron elkarteak, eta horrek arriskoa baditu, horrelako pausua. Berria, alegia, ontziolatik aurten Amiliberi erosi. Bai, azkeneko modeloa. Oso entrenatzaile gutxik asmatu dute. Hori ba. Erniru horrekin. Eta jarraitu egin behar horrekin. San Pedro, irtera kezkagarria. Goiti ikusi atzera pena badu. Galibia, Karbaile da bera, entrenatzaile eta arraulari. Momento! Bat! David! Toledo. Bat! Toledo ditzat ere hau erronka handia da. Aldi honetan... Horreneko aldiz, Eskotren ligan. Eskola Bel. Eskola Bel, barka. Bai. Irtera hona ez du eman San Pedro. Bi ertzetan daudenak hor aurretik kokatu zaizkio. Eta aurkari zuzena, hor bekaldeko lehiari begira Bueu, ematen du baita ere. Begira, lehenengo aldiz GPS-ak Kaikuren aldeko errentatxoa markatzen dugu. Pixka bat itxaron egin marko du, baina goera badirudi, Kaiku zenbatetan leunago, tartea San Pedroiko handitu egiten duela. Eta itxaso zakarrarekin da mugituarekin, diferentzia hori berdindu egiten du. Hor, patroia, Kaboko patroia, zer esan duen. Lehen Miren Garmendiak aipatu diguna, ez du ematen hemen dibegiratuta, baina eskolera libratu, eta hura mugitzen ez duen. Hemen zestaukoa, urrengo asteburuan etxeko bandera, larumatean Bilbokoa eta igandean Portugaleteko uretan, zestauko bandera izango da jokoa. Meno, zaurain goxea gure. Oliban ere bai. Mielgo, kastan horrekoak, Mielgo tarrak, Ianai eta Arreba, dana garraulariak. Hor beste detalia, estrapuak, batzun lakainezkoak, beste nahi ilonezkoak. Gure kamara, barru nire sartzen baita, Mikel. Hemen Manuxia, Erne San Pedro bentzat, 5 segunduko galera. Garbi izan da, txarra. Garbi itzegin. No soltar. Vámonos, mano derecha arriba. Bueno, Kaiku gogotxu. Basterra hauek oso ondo ezagutzen dituzte, entrenamentuetara eta... Eskota tortzen dira. Bai.
San Pedron erritmoa. Hori Gorka Toledo, Eta 3. Laugarren Eta malau minutua palaterdia. gainean dugu, Ikusten da Kaikuren errenta bai. 6 segundo. Bai. Bakoitza bere kaletik, aizea zuzen. Kabo ere sufritzen ari da hor, Kabo irregular xamarra, Estropa dagoenaren atzetik ero erdipurdikoa. Laugarren estropada eta azken urte luzetako Kaborik apalena iruditzen ari zen. Bai. Aldaketak ere asko izan dituzte eta antzematen da. Diego Suárez entzat, entrenatzailearen zat, galtzak bete lan. Bueno, 1 metro pasatxo. Mira, ura nola mugitu direno. Eta hor baborretik sartzen zaie. Itxasoa eta ondorio solatu. Aurretik Kaiku, ezkaitarra. Aurrekalariari, Arostegiri. Epa, Joan egin zaio. Eban lanak, orain lanak. Begira, giratu ezin, begira. Giratu ezina. Errenta gareletik joan da, begira. Bueu lehenago irten da. Maniobratik. Bueu bera aurretik. Eta San Pedro laugarrena da, baina hortxe dira. Sartu, ondo ez. Arostegiri joan, bai. Kaikuk 5-0-3, Bueu 5-0-5, Kabok 5-0-6, San Pedrok 5 eta 10. Eta maniobra ostean orain, Bueu estropadaren buruan. Segundo baterak, Kaikuk, 3 Kabo, 6 San Pedro. 5 orain. Honek aukera eman dizaioke, Kabori, San Pedrori, Bueuri bai, berriro estropadan. Bultzada bat behintzat, Bueuko arraulari hauentzat. Ulertu diot, zer esan duen. Oso ondo, hobe Ulertu aldiotzu, Mikel. Ederki ulertu zaio. Entzun gabe. Aurretik jarri zaigu berriz. Kaiku. Kabo ere ematen du. Eta San Pedro ongi orain barrura. San Pedro ere bai. Kaleak, Kabo kaleskampo. Bueu ere bai, erabat kaleskampo. Ritmo. Bat. 3. 36 palada, jatorra. Bueno, lehenengo 3 ontziak 2 segundoko tartean. Hor... Nik 5 segundo galdu dituela. Lan asko eginda gero bildu duena, hortxe joan da. Gainera, bat da, geratu egiten baita, eta hori martxan jartzen, irauten den denbora hori... Hala ere, erreakzio nahiko ona, Bai. Erreakzio ona. Eta arraunkera ere, bai. Begira, 36 palata, ubera. Horreko 7 arraunak, arraun hilara hori. Metroa pasatxo, ubera. Ea, Bueu. Lehen, Ziraneko emakumeen inguruan aipatu estropadak bukatzea, estropada laurdenean, erori egiten dela. Bueuri hori ikusi dio. Hauek ere bai. Nabarmen. Orain, Kabo eta San Pedro atzerago ibili dira. Eta nik irudipena badut, estropada eremu honetan, entrenatzen genuen garaian, eta azkeneko babesgune honetan, kalea mantendu behar denean, 3. da 4. azkarrago esote diren sartzen. Garbi dagoena da, Kaikuk, Ziaboga kaskar horren ostean, azkar errekuperatu dituela segundu pare bat edo, baina orain egonkortu egin dela. San Pedro ari da, atzetik aurrera, hori da. 3 segundoan 4 ontzia. Sigue llegando, Kiko. Sigue llegando. ¡Acabar! Zuloan, Kaiku, Herria Frankori. Hemen San Pedro airean dator, Bai,
San Pedro atzetik aurrera, ondo, eta asko orekatu da lehia. Eta horrelakoak ulurik ez dago, atzetik 6-6 segundo ibili, eta 9. minutuan berriro estropadan sartzea, ez dagoenez horrelakoak ulurik. Gero ikusi egin behar da baita ere, entrenatzaileak zer erabaki duen, kargekin eta nola, Erramintarekin. hori da, nola prestatu duen materiala eta... Hemen ez dago, turreko bizikletan bezala pinoi aldatzerik. Hemen jartzen da, asko jota pinoi badago aldatzeko. Bakarra. Arraunari bultea eman da. Eusten dio Kaikuk, San Pedro etorri da orain, atzetik aurretik postura, eta Kabok ere pasa egin du Bueu. Eta Bueurentzat dagoeneko, luze honen hasieran, pentsa, aurretik ibili dira. Eta orain, kalbarioa, Orain Golgota mendi, Bueurentzat. Garbi da Kaiku, Garbi aurretik. Baina, San Pedro gabiaduratxoa, antzematen da. Bai. Badatorrela. Beste post bat. Bai. Ea orain Arostegi, Bai. espaldiatzeko garaian eta konfiantza behar du, eta bildurri gabe aritu. Biru palada galdu ditu. Prest. Fast. Heldu dira, orain bai. Eskurrek aitzekiarik. San Pedro gere. Amar 0-2. San Pedro eta Kabo parekaturik eta orain Bueu. Amar 0-6 San Pedrorentzat eta Kaborentzat, Bueurentzat amar 0-9. Ea orain abiadura hartu behar da. Maniobraren ostean. Kaikuren estropadako unea hau da. Orain egin behar duan. Baina horrik usten da, pasa ezin bat, Bueno, errenta hartu du, eta Kabok pasa egin du San Pedro, eta erortzen ari daia Bueu. Hirugarren luzean eta 8 segunduko galerarekin, hauxe da, aldapa. Bai. Ez zait iruditzen, aurreko 3 estropadetan ikusitakoaren arabera, errekuperatuko denik. Ea ba. Bueno, lehen brankaz txikitu du, Kaikuk, enbiziko luzean, ea orain, gauza bere egiteko modurik, baduen. Galiziari buruz esango dugu, martxan dela, 2 estropada jokatuta Galiziako liga, bigarren mailan, noski, KAE ligaren parekoa. Aresek irabazi ditu jokatutako biak, 24 puntu ditu, Tiraneko 21, Txapelak ere bai 21, eta gero Kastropolegoke, Asturiarrak 18rekin. Beraz, ematen du hor Ares oso indartsu hasi dela, gogoratu Aresek Kabori aspaldiko partez irabazi egintziola bertako txapelketa, Galiziako txapelketa, ustekabeko ematzion, eta argi dago Ares kuarela sendo batekin ari dela lanean aurten, da playofferako hautagai garbia dela. Eta pixkanaka Kastropol, Bai. muturra saltzen aspaldiko partez. Tradizio handiko arraun elkartea, Bai, bakarrik aurki mugikorrean. González ari da, hor entrenatzaile eta arraunlari ere bai, zeta ezagutzen dutena, bere garaian Zierberako arraunlari izandakoa, Kabon ere bai, eta bai. Eta Arrobiarekin, Mikel, Monteserin, gogoan izango duzu. Bai, Maurizio. Estilon eta Koten beste ditutakoa. Bueu erori da, Begira. 11 segunduko tartea dago. San Pedro eta Kaboren artean GPS-ak segundo bakarra markatzen du, Eta hor, badirudi bi treneru aurretik doala. Hori du estropada ere muanek. Uira osta pasaz, begira. Baborreko arraunilera, osta ia pasa ezinik. Eta 37 palada, Ez da hori izan zuen, ez da sintoma ona hori. Orain egonkor, Kaiku eta Txandakideen arteko abantaila hori. Bai, baina tartea ez doa gora, Ez, hori. Bai. Abiadura berean. Bueno, 5 metro pasatxo. Bigarren posturako Kabo eta San Pedro hortxe burrukan. Eta Bueu geroz eta atzeratu hau. Zergatik izan du hor Jimenok, baborrak gora. Olatua zuzen zamar, baina babor ikutuarekin sartzen delako.
Negozoa orain Kaikuk, beste segundo bana, Kabori eta San Pedrori. Tiene bloque atrás. 1 y 2. ¡Tac! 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 Palaero nola markatzen den patroiak. Zertan monotonia hori ona izaten da, Segi, pentsatu gabe. Une gozoa orain Kabok, Kaikuk barka. Bai, tartea zabaltzen orain. Kanpo kaldean, Lehen ere, Bai, gero maniobran kale egin dute, baina lehen ere metro horiek oso onak izan dira. baliza aurreko minutu terdian edo. Bai. Ta alderantziz, San Pedrori kostatu egin zaio, eta Kanpo orain kaldean. ere bai, ez? Etorri egin dute, etorrera hori oso ona, San Pedro tarre. Bai, orain begira, San Pedro traineru bat galdu du 40 segundoan. 200 metro. Arostegi. Gartzia, hor, espaldatik. Alfonso Díaz, eskatu hor. Eta 15 minutu, eta oraindik dezente falta. Balizara heltzeko. 10 balizarako. Horretan, ez dute gezurrek izaten patroiek, Ez, eta begire irudi honek zer erakusten digun. Falta dela hemen, ontzi bat. Oso atzean dela lehen kalekoa. Erori. Oso atzean 18 segunduko galerarekin. Hori ez du inor zuzenduko ja da. 5. kalean dagoen ontziak hartu dio afizioa, balizan hor jartzeari, 5. kaleko handi horrek. Begira, orain ere bai, Arostegi. Bai, Eragozpen. ora berak. Bera, denak pasa egin dira. Bai. Hori da, Adierazten du hor zerbait badela. Bai, hori ez da badela. kasualitatea. Bai. Zerbait badenez. 15 eta 26 Kaikuren denbora. 15 eta 27 Kabori hartutakoa, 15 eta 31 San Pedrori, 15 eta 43 Bueur. Begira, osterare, Sartu. Kabo estropadaren buruan kokatu daune batez. Trabestu gabe, eman dio, Bai. Eta hor, sartzeko konfiantzari gabe. Begira, eskerreko eskuarekin. Bai. Zerak, Kaboko aurrekalariak. Eta GPS-ak markatzen zuen sartzerako 5 segundo aurretik, Kaiku Kaboren aurretik, eta horretzeu den 5 segundo, Bien, entrenatzaile lanetan jarriko, baina ez da oso ortodoxoa izan aurrekalarien lana. Ez Kaikutarrarena eta ez da Kabokoena. Mikel, Kaboko aurrekalaria sekula ikusi ez dudana, 47 urtean. Beso bakarrarekin, baina ez kanpoko besoarekin, eskubiarekin alegin. Eskerrarekin heldu. Bai. ¡Todos atrás! ¡Tírate! Kabok 3 segundo orain Kaikuri, San Pedro 8, Bueu 18, ematen du posto hobe finkatu direla, baina 1000 metro falta dira. Baina olatuak Kaiku. Horren, GPS nola engainatu gaituen, Jimen olatuan hori olatua du. Postura hori hartzen duenean. Kabo eta Kaikuren arteko leia bizi-biziri dago. Lehen, zati honetan, San Pedro atzetik aurrera egin du, baina koska handi xamarra du ora. Begira, Kabok beste pos badekar. Bai. Beste pos bat begira. Erortzean, bizkarrak erortzean antzematen da. Erramboa ere goratu dute. Aurten mutil sendoak eta izan ditu, baina aurten kuardia harinagoa du. Batio aldetik behar bada mugatuagoa, baina erlazio hortan, kiluak eta batioen arteko hortan, hortxe due esperantza dirudienez Diego Suárez prestatzaile. Kaiku eta San Pedroren artean 3 segundo, Ontzi bat baino ez. 2 orain. Txandak gora beratxua. Bai. Bueu alde batera utzita. 43 pala. 41 bat bi, bai. Estropada erdian, Bueu 6 segundu terdiko galera zuen. Eta orain, begira non dago. Estriborrak beste aldera behiak. Beste martxa badakarte hauek. Hauen motorra jarri dute.
Gogoan dut, Koruñako estropada bukatuta gero, bueltan gentozela, kotxe hartzeko eta hau egantxe, ontzia bildu eta remolkea prestatu eta ari ziren da gizon bat zegoen kuadrilako arraulari bat, lasai, estropada kaskarra egin da gero. Animo zen, eta beste eta hitz bakarra esatzen. Bihar egurra. Bai ez asmatu hori izan zen. Estilo rankekoa. Bai. Bai, jaula. Hau ikustea nahikoa da, Berdin olojo. Bai, baina erne kaikurekin, Erne kaikurekin. Hortxe da eta. Orain aurretik ematen du GPS-ak. Bai. Eta geure komentarista postutik begiratuta ere, ala dirudi ez, kaiku aurretik datorrela. GPS-ak segundu bakarra ematen dio, baina begiratuta ematen du, ontzierdi bat edo badela hor eta 2 segundu, bai. Hemen. Ematen du. Bai. Manala egiten du. San Pedro oraingo honetan atzera xago geratu da. Ez dakit pasizan, Mikel, Bukaeran ikusiko du. Kabokoak askotan ikusi ditugu, bukaeran atzetik aurrera gogor. Gaur esango dio, Rodrigo jaunari. Konpondu beharra dagoela, horren urterako. Langegi eskarri, Bueno, GPS-a dio parean datozela. Nik uste dut kaiku zerbait aurretik datorren. Horan nolatu igual. Ea ba. Ez dakita. Kaiku eta kabo eta kaiku. Erne, parean. Kabo. Bai, kabo, tosta bat. Kabo, tosta bat. Honek ikusi du, honek tankera hartu dio. Bai orain San Pedro. Bideo finisharekin aztertuko dute, baina 45 egunen hartu dituzte kaboren alde. 20-64, kaikuko 20-21 eta 19. Segundu erdi eskaz bat. San Pedro bederatzia, 20-21 eta hemen dator, bai, hueu. 20-47. 27 segunduko galerarekin. Beraz, kabo. Lehen txandako garailea, iragarkien ostean bigarren txanda, lehen kaletik Lekitxarra, bigarrenetik Ondarroa, hirugarrenetik Donostiarra eta laugarrenetik Getaria. Agur bero bat berriz, ikusentzule zareten guztioi. Hauxe da lehen txaldak ekarritakoa Petronor banderan. Kaborentzat, lehen postua, 20 minutu eta 20 segundo. Segundu erdi bat gehiago behar izan du Kaikuk. Hirugarren San Pedro bederatzira, laugarren Bueu 26. Eritz Hernández, zurea da hitza. Gurekin baitugu, Kaboko patroia Alfonso Díaz, parabéns. Ricasco, muchas gracias. Bueno, Alfonso, dime, me decías que la calle un poquito complicada, ¿no?, para Cabo. Sí, pero afuera no corríamos absolutamente nada. El bote no iba nada agradecido, muy agarrado. Los largos impares hemos sufrido como perros, pero la vuelta nada, quedaba a darle y hasta donde llegáramos. Y en las ciabogas de fuera, dinos lo que pasa, porque tanto a Cabo como a Kaiku también le ha costado, bueno, dar esa ciaboga. No sé no sé si pega mucho la corriente, arrastra mucho. ¿En qué situación os habéis encontrado? No sé, a nosotros lo que nos ha pasado, no sé lo que le pasó a Kai, cuando a nosotros nos ha entrado el palote de proa y es verdad que nos hemos pasado un poquito, pero bueno, son cosas que pasan. Nico lo hizo perfecto en todas y hoy le tocó eso, pero bueno, genial. Kaiku igual no sé si tira la corriente, nosotros desde luego por fuera nos tiraba porque íbamos muy agarrados, pero no sé qué ha pasado. Respecto a las tandas, me imagino que tendréis entre ceja y ceja esa segunda tanda. No sé si ves posibilidades, cómo ves al equipo para saltar esa segunda tanda. Bueno, nosotros estamos tranquilos, remando en primera tanda, haciendo nuestro trabajo que es ganar la tanda. Si después llegamos a la segunda, bien. Si no, pues ganar la primera, que suba el viento y ganar banderas. Pues nada, a ver si hoy pasa eso y a ver si podéis llevar a Galicia una bandera. Felicidades. Estaría muy bien, gracias, buen día. Chao. Bueno, filosofia bezala ez da txarra, ez? Gaur toa zela lasai lehorrera, Bai. Eta dutxara eta... Begira, garbi... Nola zartu den hor, segundu erditxo bat. Kabo da kurzen alde.
eta horrek sendotu egingo du bere postu horretan. Goiko Ondarroa 16rekin da, Kabok 12 zituen gaurkoaren hasieran, baina Kaborentzat garrantzitsuena da txandako aurkariak hortxe utzi dituela, ez? Eta San Pedrori beste bi eta puntu. beste datua da gaur zein izan da 2. 10. dagoena. Urrengoa 3. 11. zelkapenean eta Zuloan dagoena azkena. 4 estropada, 4etan azkenak. Errepikatzen joera hori. Azkenak. Bueukoentzat ez da gustagarria izango etxera bueltako bidai hori. Bueno, hemen Lekitxarren eskifaia, Amorrutu barruan, Bai, aurten klubera heldutakoa. Aritz Murfi eta Koldobik Aleniz mugitu ditu tostaz. Menitxeti. Igor Sánchez baborrean, eta hori da, Mikel. Menitxeti lagorren tostan, istriborrean Erlantzegia ere bai, eta istriborre espaldan, Merruiz. Eta hemen Iñaki Goikoetxea, hau dugu deskubrituko orain, Ez, baina orten ez dakit bereziki ezoten nabarmentzen ari. oso ondo. Bai. Lantzalari, jatorra. Bueno, hemen Ondarroa, Erne, Bedialauneta, Kaltzakorta, gazteei zazta aukera. Bai, Badu altxorra eta hori kudeatzen da, beste bandan ere bai. Untzuta Barrenetxea, Hori da. eta Asier Leanaz, eta esan Iñaki Erraztik, asteburu berean lau aldaketa, Ondarroan dagoenetik ez ditu askotan egin, Janaz, zan behar dugu, Zirbenak jaiotako mutila dela, Zirbenako arrobetik ateratakoa, eta gainera bere osaba, hemen juvenilen da prestatzaile da. Eta begira, deustutik joan zen Ondarrura eta begira. Eta Erraztik hartu du. zerrendan jarri digute, baina hor planoan, ez zait iruditu, zegoen? Hemen aldaketak, begira Luis González, Bai, Estriborretik, kontrankean. Bai, jauna, Jose Leibar, Bai, Baborrankera, Jaime Lara, laugarrenera, eta horixe, Luis Manuel González, Baborrankatik, Estribor maztatoztara. hemen getariarrak, sartu dira 6 honenetan, hortik aurrera datorren guztia oso ona izango da hauetza. Urte oso ona egiten, zure sorterik gabe, kalearekin, eta gaur, matxinetxaniz, atzo. Laugarren tosta Baborran, gaur Estriborranketik. Igor Gurrutxari sartu da Gaizka Gorostiaga 3. tostara, eta atzo jokatu ez da gaur sartu den bestea, Jokin Rodríguez. Bai, eta estropadak mutilentzat, mutilia guztiak ari dira hor parte hartzen, Bai. hori oso berea du, larraina. Hori badu, Eta hori bai. kuarrilarentzat oso lagungarri da. Ez dut errazti ikusten, Mikel, Ondarroan, A ber, Ez erakutuko dago. digute lankidek, ez dirudi bera denik. Eta beste esango nuke, 3. kaleko estatxa hori motzago dago. Bai. Beste gauztan ez dakit, hortan badut begia. Bai, Hori... edo bestela, buia bea, Bueno, Bugituta. vale, ados, Mikel. Baina hor okerra badela, hori bistakoa da. Argi dago. Aurreko txaldan ere hola ibili dira eta... Bai. Ea ba. Semaforoak inukari oraindik. Patroi artistak txandontan lantzak hartzen, lantzalariak. Ea ba. Zer, Donostiarrak aurrera joan ezin, da gainerako 3 ari da Besteak, bai, atzera bai, botatzen bai. epailea. Orekatzeko irtera hori. Bai, hor zitia ez du inork egingo. Hainbeste badakigu. Ez dut inork ikusten zi egiten, Ez. Hor jendeak esango, nik atzera. Indezala lan. Bantxe, hor nun bait. Baina ez dute jarriko, Ez, bandera txuria. Hala ere, Gorri, bai berdea! Badoaz. Martxa bigarren txanda. Bizi asko Donostiarra, Bai. Lehenengo aldiz, anemometroak aizea markatzen digu, 10 kilometroko abiaduran. 54 palada minutuko, lehenbiziko txampan, Donostiarrari hartu dizkidu. Errota oso bizi. Bizi, errota. Ea, Bueno, badu txanda hori ikusteko goa. Hemen berdintasun handia dago,
izango nuke Lekitxarra maila ikeragarri honean dagoela, hau Espainiako txapelketan izan genuen, bere bertsio honena, itxasoarekin, ez dago. Lekitxarraren bertsio honena, txanda irabazteko modukoa iruditzen zait, zebai baldintzetan. Ondarra ere, serio hasi da. Donostiarra, zalantzari gabe, hirugarren txandako ontzia, izan daiteke. Eta, Getaria, hau ere zalantzari gabe, bere mailarik honenean, eta azken aldian maila oso ematen ari da, nik ikusten dut, orezko txandan, hirugarren txandan aritzeko moduko taldea. Horda, nire Seizagirre. Patroien zelkapenean, lehen tokian, 25 puntu ditu, Gorka Aranberriko 23, Markin Leboran Galiziarrako 21. Oso bizi denak ere. Eta ekarri! 2 segundoko tartean dira. Gaur ere genero zelaia, patro. Konparaketan, segundu pare bat Donostiarra lehen txandan garai hontan aurretik zen Kaiku baino bizkorrago. Baina, era berean, zango dugu, Kau ere hor tartean dela eta hasi besterik ez, 2 minutuko lana. Lekitxarra eta Ondarroa, ontzi bat atzetik eta Donostiarra indartsu. Zora ipatu genuen, Donostiarrak hori badu. Orain dagoeneko hau ez da irtera garaia, dagoeneko luzerdian, baina branka azkar sartzen du aurretik. Bueno, Alfonso Diazek izan dako harritu nahu. Harritu, gustura entzun dut. Sentitzen duela batez ere kanporanzko luzeetan, laugarren kale horretatik, Zolagarroak heldu egiten diola. Ondarroren aurretik. Bai, bezua, garbi. Iñaki Goikoetxea xaguak. Donostiarra errenta ederra lortzen ari da. Getariarra pozi daude, Korrilaren erantzunarekin. Urte, zoragarri egiten ari da. Urte dut kaleekin sorte gehiagik gabe. Gabiltzala. Momentuz. Bueno, GPS-aren gautua, Mikel, gauta bost, Donostiarraren alde. Eta, orain bost, Kaiku baino apalago, Lekitxarra eta Ondarroa. Baina, hori bukaeran ikusi behar. Batipat joan etorri osoa egin. 20 minutua, faltazea kanporantz. Pestainarekin Lekitxarra. Bueno, Donostiarrak ederki ekin dio gaurkoari. Hori da, itxasua mugituta mendik ziago gara. Claro, bigarren. Erreferentzia horiek arraunlari entzat oso dira baliagarri. Batez ere, Lekitxarra bezala, Lekitxarreko baborrek ez dakite kontrarian onda biltzen. 200 metro. Aize errota horiek, Ibon. Bai, geldiri daude. Geldiri daude, 5 kilometro markatzen dugu anemometroa. Zeibuka! Zeiatzea mutilak! Basta bizkarrak! Hemen ba, 5 segundu, ez tira txarrak. Horrekoa bigarrena, hartzen du gaur aurrean. Baborreko panda pentsa. Horantxe nola eskatu duen, Inigo Hartzailuzek hor zerbait egin du, Eskatu, prestatu egin du arrauna. Bixu eman dio, aurretik, nabarmen. Kaiz Diazek. Bai, oso balekoa. Ondo helduta. Getarian ere. Pasa eginda Getaria. Pasatxo. Orain Lekitxarra. Getaria jonda, Ondarroak, ondo. Bai, oso ondo ere. Ateratzen. Donostiarren Getaria, bigarren sartuta. Eta 57 Getaria 5-0-3 aurrez Kaikuk egindako denbora, Ondarroak 5-0-4, gero Bueulegoke Lekitxarrarekin bateratuta 5-0-5, hori da momentuz. Ondarroa oso estriborrera atera da, eta behar bada propio. Bitraineru, Donostiarren errenta Getariaren aurretik. Bueno, ea orain poparean,
Donostiarra raunean luze ikusten da, inolako presarik gara. Hor bai. Bat. Eta mazazpipala da eta luze raunean. Palmares errepasatzen badugu, hemen bada San Pedronentzat albiste posgarria, ez? Garaipen gehien San Pedrok 9 aldiz hemen garaipena. Erillo post, Urdaibei post, Zumaia, Hondarribia eta Ondarroak 3, Kaiku Zierbenak eta San Juanek 2, Tamarka, 2014koa Urdaibeik 1924. Egia zan hemen, bai, 1924, eta 42 eunen. Egia da hemen portu hontan, obrekin eta beti pixkat aldatzen da joan dela, ez? Eta aldatzen joan da ere mua bera. Bai. Donostiarrak eutxe egiten du, Bai, ondo gaina. Eta Getariaren ematen du bigarren postu hortan finkatzen ari dela. Eta hor, auzoko herriak hor, Aldameneko kaletik burrukan, Lekitzarra eta Ondarroa. Emanaldiaren hasieran esan dut, eta beharra da bakarren batzuk, Mikel, eskutuntzun, hemen GPS-arekin, beti ere, Zierbenan, baea pasara. Horreko txandan ere ikusi dugu. Hemen Arkaitz. Zuloan horrein Donostia. Bat, bi, eta, du. 36 palaterdi, Zuloan. Horren Getaria berriz, GPS-aren arabera, eirean dator. Urbildu eginda Getaria. Donostiarra buruan. Horatu zelkapenean Donostiarra 5garrena dela. Orio 4garren, 27rekin, Donostiarrak 24 puntu ditu, 5garren. Getaria baino 2 gehiago, eta Lekitzarrak baino 6 gehiago, eta 8 puntuko errenta Ondarrutarra. Zan olatuan, esperantzan olatuan. Bai. Bizi arraunen, hori olatua, bat. Bai, hau olatua da. Hoita meretzi pala dan, eta GPS-a bera. Makinetaniz eta Zelaiaran, erritmoa markatuz, arrobiko asko, baina hankekoak gaur ez dira. Getariako arrobitik ateratako. Txaniz Zumaiarra. Arraun kasta gorrekoa gaine. Aita eta ere adikitakoa. Begira, olatuan doa. Getaria olatuan doa. Bai. Irura, jan egin dio, errentaren erdia Donostia. Bai. Atzean geratu dira, Lekitzarra eta Ondarroa. Oraindik Lekitzarra eta Ondarroa Kaikuren denbora gobetu ezinik. Bueno, lan erditara hurbiltzen ari dira. Estropada eremuaren erdikaldetik Donostiarra, garbi aurretik eta 4garren kaletik Getaria ere hortxe. Baina hau ez dago erabakita. Atzeko laukotea eskarmentu handikoa Donostiarra. Leibar urtu bia eta Xabat Pastor eta Luis Manuel González. Ofizioa dagoeneko edarkia egiten. Eta gero Iradi eta Frantzez eta gero Balda gaztea. Lara fitxatu dute, ontzier dirako, gizon indartsua, Olimpiarreratik etorritako Euskal Herrira, Kaikura, eta orain Donostiarra. Bueno, ea ziagoa. Bertzaluz, baladari galdu ere gabe. Zaz, barura, ongi etxekiari gabe. Gerretxabe. 9:45. Eta Bizkaitarrak pare-parean, Ondarroa sartzen aurretik. Bai, ea maniobra. Parean, Parean irten dira. Maniobra horiek ez dute eitzekiari. Ez batenak, ez bestearen. 9:45 Donostiarrak, orduzu eta taula osoa, Getariak 4 gehiago, gero Kaikulegoke. Baina, badakizu ez gertatu den lehen txandan. Atzetik aurrera, kabo nagusitu egin zaio, Kaikuri. Ondarroa, Marcero 6rekin, 4 arraun elkarte. Hor zanbulu aldia. Goizeko lehena ikusi dudana, hemen. Getaria hortxe da, Eta hor, aurre azurinik ez da gero. Baturen batzuk edo,
10-15 segundoan Donostiarren aurrea zikin ikusi dugu. Ba horretik edolatu batzuk, sartu zaizkio. Ederra da ikuspegi hau, 37 palaterdik kanporantz. Gura ozta pasaz. Bueno, Ondarroak aldaketak egin ditu, baina Gazteak ondo erantzuten eta segundu pare bat bai Lekitzarrari. Saca carácter. Ara. Ja, Estrigorreko pala batzuk dira rapaleatu ere egin gabe. Gare batean pentsa ezin zen zerbait. Horrek ere izan du bere bilakaera eta garapena. Hor, haundi, llega grande esan du bakarren batek. Alegia, atakean postura galdu gabe. Txeparik eta atera gabe, bihurritu gabe, zirauna bezala okertu gabe. Nekeak askotan, arraunlaria hortara darama. Alegia postura galtzearekin batera eskuen altuera aldatu, ez da berdin atakatzen. Momentu kritikoa Lekitzarrarentzat, Ondarroa joan zaio, 4 segundo, eta gurutzatzen baditugu datu guztiak, San Pedroren denboratan dabil Lekitzarra. Kaboren atzeti legoke baita ere. Ara, begira zer dio Lunase, bero egin da. Bizi. Gaztea izanagatik, era bat egon kortuta, Lunase izanagatik, goiko ligan. Ara. Harrapatu egu, Nas. Ongi, esan egin behar. Miralles, Igor Gomez, bosgarrenean. Joaquin Rodríguez, Aizpuru, Manuel Izagirre, eta ipatu duzu, Mikel, Zelaiaren eketik, Baborrean. Bueno, 3-4 segundoko tartean, Donostiarra eta Getaria, Ondarroa orain 12, Lekitzarra 15. Soarin, Getaria arraunean. 18 pala harrapatu dizkiot. Horrela, ziagogatik 3 segundoan aterako balira, azken txamparako, azken luzerako barka, bizi-biziri legoke. Irik, dana zabal-zabali. Orain, ziagogak markatuko du. Esan behar dizut bestea, balek duzu zer iruditzen zaidan. Arraunlariek, urte osoan egiten duten lan fizikoarekin alderatuta, oroar, ziagogak gutxi entrenatzen dira. Oroar, Ez dakit, nire irudipena da, ez dakit hau zauden, oso gutxitan ikusten dira treneruak ziabogak eginez. Ni daukadan impresioa da, ziabogetan segundu dantza handia dagoela. Eta maniobra kaskar batek ondatuko dizula luze osoan egindako hobekuntza bat, adibidez. 3-4 segundu ikusi dugu lehen kaiku, ez? Egin du luze polita. Eldu naiz kanpoko balitzara eta kale. Akabo. Eta gero, hasi berriz. Tosta tardirekin puntu galdu. Hasi berriro. Bai. Etzaki esein, me cago en Dios. Etzaki esein, Gomez. Oskoldua bezala doa, Bueno, patroi guztia dituzte ezaugarriak, keragarri personak guztiak zenbat mugitzen den. Horreka bila beti, Gogoratzen dit, gogoraratu, lan berrik hartzen dit. Gogora, neurri batean, ure ez dago, berdintzerik gaur gaurkoz, nola gorputz osoa baliatzen duen treniru horrekatzeko. Hortxe dira, Largo! Pa! Largo, vamos! Donostiarra 5 segundokin. Orain jo behar. Aguántale, Arzallus, Claro. Segi, Baborrak. Aguantale, alegia, ez azkarra ateratzeko. Sartu, bai, ona ziago, astutik. Getariak. 15 eta 12. Lehenbiziko baino hobea, Donostiarranena hobea iruditu zait. 15 eta 17 Getariak. Baina eta Izagirre, Ondarroa pasa, eta Lekitzarra ere larri bildu. Oro harrari ere ziago bazabarako. Ondarroak 15 eta 27, Lekitzarrak 15 eta 22, San Pedrok baino da gehiago. Segi, eskaitze, segi ataque!
Expulsa, te ataque. Ekarri buka, venga, vamos. Bueno, maniobra ostean, diferentzia gora. Zazpi segundu, bai, Donostiarrak tarte hori handitu egin du. Eta Ondarroa eta Lekitzarraren artean ere 6 segundu daude, Baina, luze honetan hasi bezain azkar, Lekitzarrak errekuperatu egin du Sanperok zuen abantaila, Sanperok behin-behineko zelkapenean 7. alitzateke, Lekitzarra 6. Eta Kaiku ere pasatzeko asmoarekin. Nolabait ematen du, abiadura ona hartu duela orain Lekitzarra. Donostiarrak ere, olatuan, Mikel. Aspaldi hartu du Donostiarrak ere. Bat. Rentxe. Bai, 38 palada olatuan. Hau da momentua, hau da momentua. Txiki, 7 segundu, hau da momentua. Begira. Non ikusten duten, arraunlari denek ikusten dute eta goeneko Getarian on dagoen. Horrek auspotu, kuadrilla, era bat, auspotuko du. Kirol denetan izango da garrantzitsua aurretik joatea, baina arraunak badu diferentzia bat. Aurretik doanak, atzekoa, ikusi egiten du. Esate baterako, ziklismoan edo atletismoan ez bezala. Hori bat, eta atzetik doanak burua giratu behar duela ikusteko. Non ote daude eta non ote daude. Diferentzia gora, Garbi. Ziabogan 5 segundu pasatxo, orain 9. Donostiarra egurra ematen ari da. Hala eta guztiz ere, Getaria 2. alitzateke denbora guztiak kontutan hartuta, eta Ondarroa bere txandan garai izandako kabo baino segundu bat azkarrago da. Basteko adirazgarria da baita ere, Zelaiaranen begiratua nola, Bai. Bueno, askotan izaten da, Mikel horre, Kepaginak Lekitzarran esate bateko. Bai, Lekitzarra du. Baina hor, tarteka eta batez erankekoek izaten duten nolabaiteko lizentzia, zehar, tosta lagunari begiratzeko. Bai. 10 segundu. Estropada ziren eskerostik hause da lehenengo aldia, 10 segundu. Joska ederra da, Donostiarrek lortutakoa, errenta handia. Lehen ere, Donostiarrak, poparean, urtean eta erakustaldiak eman izan ditu, eta hemen ere bai, Zierbenan ere bai. Ondarroarentzat estropadak itxura ona hartu du baita ere, lehiakide guztiak kontutan hartuta, 2. denbora markatzen, eta gaur gazteei aukera eman da, Eta Lekitzarrari aurre hartuko lioke zailkapen, hor lagunkatu ezken. Begira Arkaidia, begira, nola sartzen dion gorputza. Gehiago sufritzen Getaria orain, 11 segunduko atzerapenarekin, 5 segunduko altxorra badu, Ondarroak konparaketa eginda, eta atzean geratu zaigu gaur Lekitzarra. Lekitzarrak Sanperoren denbora hobetzen ematen du lanak izango ditula. Hortxe dira, parean orain. Oraintxe joaldia, 3 metro bakarri Jaun Andreo. Hemen datoz. 40 palada baina bukatuz, Donostiarra, erakustaldia. Ematen ari da, Bai. Oso nere. 12 segundura doa diferentzia. Biotzoiek nolate doaz. Nola bazen, endalaro iti gora, Danba. Getaria pixka bat eta orain, sufritzen. Bai. Ondarroa 3 segundora du, Ezin dira lokartu hor. Eta Lekitzarrak San Pedro Lekitzarrekin puntu oso garrantzitsua dauka. Oso garrantzitsua. Hemen da Donostiarra, Petronor bandera, 2. txanda amaitzear eta Donostiarrak erakustaldia ematen. Hor da, bai Donostiarra, 20-02. 2. posturako, burruka estua. Getaria, Ondarroa hortzak iztututa hor dabil, baina Getariaren branka. Olatuan Ondarroa, baina eutsiko dio. Getaria 2, bai Getaria. Orain Ondarroa, bai Ondarroa. Eta atzetik datoz Lekitzarra. Getariak 20 eta 18. Ondarroak 20 eta 22, eta orain Lekitzarra. 20 eta 22, San Pedroren atzetik. Jaun Andreo, iragarkiak eta berehala Horrezko txanda, Petronor bandera dugu jokoan.
Agur bero bat berriz ere ikusentzule zareten guztioi, bi txanda jokatu dira, eta Petronor bandera, era honetan dugun momentuz Donostiarra lidertzan, 20-0-3, bigarren Getaria, koska hundia 15 segundora, hirugarren Kabo, lehen txandako Garailea, 17, gero Kaiku laugarren, 5. Ondarroa, jarraian San Pedro 6. Lekitxarra eta Bueu, gaurko leian apalen aurreko 3 estropadetan bezalaxe. Aurrera, Eritz Hernandez. Gurekin baitugu Jose Leibar, Donostiarrako arraunlaria. Jose, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, konta iguzu, oso Donostiarra, eroso bat ikusi dugu ur gainean, arraunketa onarekin, lasaiarekin, aldeak haunditzen, hori bai, azkenengo luzea izugarri egin duzue. Erritmo aldatu eta joan egin zeaten, nola sentitu zea barruan? Bueno, emaitza ikusita hobeto, estropada oso gorra, batez ere psikologikoa, ematen du aurretik antzua zela, edo atzetikan, eta, ustut gure estropa egin dugula, hasita bukatu, atzo arantza bastante gogorra sartu zitzaigun eta gaur kendu dugu. Bai, azken asteetan ez dira egun erosoak izan zuentzat, pentsatzen dut buelta emateko unea gaurkoa aprobetxatu duzuela bintzat buelta emateko, ez? Moral aldetik atzo aipatu jazu arantza, gaur bintzat, beste aurpegi bat ikusi dugu. Bai, azkenian hau kirola da, eta naizta, zuk egun batian sensazio onak izan, emaitzak asko erabakitzen du zure egoera animikua, ez? Eta, gaurko estropadakin, gila esan, asteburuai bizkat, ez? Asteburua positiboagoa bukatuko dugu. Pentsatzen dute Joritzekin ere gauratuko nahiko zenukela. Noski, ez? Uste dut, aurten ingo dugun guztia bere anaiantzako izango dela. Espero dugu beha bueltatzia laizter, egun oso, baki guze pasaden eta ze egun igaro ditun beha eta bere familiak, eta bereakin gaudela a muerte, bere falta dakagula, eta aste honetan etorri da entrenatzea. Espero dugu jarraitzia, eta guretzako albisteo berena, irabazio galdu, beha arraunian ikustia izango da, así que Joritz, iregatik. Baita guretzat ere, ea laster hemen ikusten dugun. Zoriona, Jose. Eskerrik asko. Bat egiten dugu, noski. Bai. Behar den aldi guztietan. Hori da. Hori esan beharrik ere ez dago. Bultzada behar da hor. Orain eta aurre egin eta familia osoari gure elkartasuna berri. Bueno, guazen aurkezpenekin. Hemen Hondarribiari dagokionez, istriborren dugu, nobedaderik handiena. Bai, atzoko pabor bera, istriborrean Ormazabal, Legazkue eta Joseba Zurmendi sartu dira, eta Adrian González besteak beste gaur kanpoan. Bueno, hemen... Urdei, behin? Neotarrak, bai, movimenture bat, Kaion hanketik. Bai, Kaion hanketik, Bidal 3. Tabero 5. Untza gatzo bezala espaldan, eta Manuel Bernardez, estribor espaldan. Bueno. Bai, aurten lehenbiziko aldiz, ligan. Ea ba, hemen hori jotarrak eta hemen ere nobedade aipagarri bat bai. Bai, hor txekusten dugu, Mastatosta Baborrean, Ibai Lizarralde, debutari Orion gaur, 4 Lizarraldetar, tarterikok, denak, txerrikastakoak iru, Lizarralde hau ere, senide urruna, nahi baldin bada, eta sartu den bestea, Oian Gozategi, pasaden igandean bezala, 4. tosta istriborrean. Bai, ematen dio aukera, entrenatzaileak Arostegik. Bueno, epaileen agindutara zintzo laurak, banderaren leian, 20-0-3 Donostiarrak markatutako denbora da hobetu beharreko. Hori jotarrentzat, beste test poli bat, Hori hotza ipatu genuen, Mikel, maila txukunetik gorako ari dela ematen, bai, momentuz, sale asko guzti baino hobea. Horren beste aldaketa eta ziklo berri bat, eta entrenatzaile aldaketa, eta bai. Guarila zintzo hori da lanean, eta emaitzak ere biltzen. Begira, GPS-ak ematen digun datua. Hori otaren branka aurretik dela. Oso nahi, horren beziko paladatik. Arrestra! Arrean atzoko gaur. Esponda eta ondiko da. Kaiona ipatu duzu, Mikel, hortxe. Tabero! Has marcado ese final, Tabero gaur 5. tostan. Nik ez dut gogoan, ligan ikusi izana, Nekik arrainakiko ikoetxe hor 5. tosta horretan.
Entrenatzaileak ere kudeatu egin nahi. Postu horietan, eta bera arraunlari hona da. Eta estropadak eman behar baita ere, eta, bueno, Zirbenari buruz ere esango dugu. Zirbenak duen motor handi hori gaur erakutsi nahi izango du. Atzoko eskifaiarekin aldatuta zazpi aldaketa egin du. Patroia eta 6 arraunlari. Baborrean Azerbi, Peio López da aurrekalaria Raúl Gartzia. Estriborrean Mikel, Konda Ranketik, Kanera bigarren tostan da Fran Montes. Bueno, Bermeoren branka aurretik orain. Más atrás Undaga. Sabero. Mantén. Nola eman dio, ohar teknikoa. Gauza bat da, motoriak animatu egin behar da, besta ohar teknikoa. Geixiago etzan nahi. Undaga bloquea. Riema. Ondarribia, Eso es Kenza, coge adelante. zitxo bat galduta. Muévete y respira. Esan dezagun konparaketan, aurreko txandako garaia Donostiarra, Zierbenaren denboratan. 29 palaterdi, hartu dizko Turdeibe. Ondarribia argi, 4 segundo galduta. Eta orain gaina, erreferentzia, bisuala txarra dute, Haune txarra amago da Lupekoarentzat. Bagira, non ikusten duten, Estribor hauek, zera. Joseba. Vamos a rematar. Sigue metiendo proa. Sigue metiendo proa. Hori joari da erantzuten, Bai. Hori jo erantzuten. Oso ongi. Atzore estropada bikaina egin zuen niretzat, lehenbiziko txanda hortatik. Lehenbiziko kale hortatik, barka. Denboraldia oso ongi hasi dute. Orioren zalapartari gabe. uste dute Orioren maila hau, bigarren posturako lehian aritzeko modukoa dela. Borroka hortan sartzekoa, iruditzen zait. Eta debutariak, eta gazteak, eta gaur Lizarralde bera, eta Gozategi, eta... Bai. Ez dago aitzakiarik Arostegiren lana ikusita, eta denbora eman behar zaio. Tapiare, bai. Estia zuarra, bultatu direnak ere, Martxil Aldai, Ibon Arruti, Aldapea legia hor, esperientzia pulpo. Ibilbide luzekoak eta balekoak, dudarik gabe. Aristita Itzolelu, hor ligan ja egonkortutako jendea, ilusioz bete datorritakoak. Demoraldi hasiera, bikaina. 200 metro falta dira balizara iristeko. Hor da, Urdaibai. Hori zer esan duen Josuak, 2 segundotan gaudela alegia. Orain txandako apalena da Ondarribia Zirbenarekin batera, eta biak Donostiarra baino segundu bat bizkorrago, 3 segundoan, Maniobran 4 eta 57koa markatu du Donostiarrak. Ondarribia atzerago ibili da. Ibili dela, bai. Ea ziago, ikusten ari gara, aurreko txandakontziak arazo askorekin, Larrinaga, Azkarate, prest. Juan Daba, hau ere, pentsa. Denak, korrontea hor zerbait bada. Nabarmen. 4 eta 53, Urdaibaik, Oriok 4 eta 55, 4 eta 56 Zierbenak, 4 eta 57 Ondarribiak, hain zuzen Donostiarrak aurrez markatutakoa. Eta maniobra ostean, segundu bakar bat Urdaibaik hori, Zierbena bira, Ondarribia 3, hau, orekatu eginda, txanda. Hona hartu du, nire ustez Ondarribia. Sigue al suelo. Al suelo. Ori. Azurmendi, Joseba Azurmendi, Estribor espaldan. Hortengo nobedaetako bat. Txaniz, legazko ermaze bat altza eta zagartazu. Orio buruan jarri da, Mikel. Los 3 al suelo. Los 3 al suelo. Zeinek bentzapatu behar zuen, Demoraldi hasieran, begira. Oriotarren San Nikolas ontzia. 2 segundo. Bai. Eta begira, airean, datorra. Bai. Ea ba. Berme honestira, hola eta hola, urduri jarriko. Ez. Zerroi baldin badu, gauza on asko ditu, Bou Bizkaiak, eskarmentu ikeragarria,
odolotza ere bai. Zierbena ere argi, hortxe da eta. Bermeotarri buruz datu bat ebango dugu. Horrari da, marka egin, ez egin, konparaketa. Hain zaila da, orain dela 40 urte Zumaiak egindako arekin konparaketa. Atzo esan genuen, 30 estropada jokatuta denak irabazi zituela, baina garai hartan, ez zegoen ligarik orain bezala eta konparaketa hori hortxe dabil, ez? Bueno, Lekeition, aurten, denboraldi aurreko estropadan, txanden artean gora bera izan eta Bermeok bere txande irabazi bai, baina laugarrena izan zen zelkapenean. Egun hortan, Zarautz, Portugalete eta Santurtzi izan ziren aurreko txandetatik aurretik. Noski, hori detalle bada, baina esaten denean dena irabazi zer esan nahi du. Txapelketa ofizialak irabazi, ligako estropada danak irabazi eta kontxan ere garaile izan, ez? Bueno, hori eskura du, Bermeo. Oso zaila da, hori lortzea. Plenoa. Oso zaila. Baina, exigentzia maila honetan egun txar bat. Bai. Hori eusten, Bai. Hiru aurretik ere ibili da. Hori horentzat, ohorezko txanda honetan, hor branka aurretik sartu nahian ibiltzea, hori beraia garaipen bada. Garaipen bada, arrakasta bada. Eta Hondarribia atzera gore ibili da, 6 segundora, Hondarribia orain aurrez Donostiarra markatutako denboratan. Hemen olatu on bat hartzen duenak, argi urdei bai, Hiru atzetik ibili da eta 2 aurretik jarri da eta. Arrauntzaren albistea, San Juanek beste garaipen bat gaur Portugalete. Bat gehiago, Santurtzi izan da, 2. gero Arkote eta Zumaia, 5. Lapurdi. Zelkapen nagusian, 60 puntu, San Juanek Arkotek 49, Zumaia gero 43rekin, Lapurdik 42, Zarautzek ere bai. Ola larga, esan du, eta horixe, hausten ari da, haunea, Hartu du berriro, haunea. Hartu du Bermeo eta... Bai. Ontzi horrek... 3 atzetik, zen orain 5 aurretik. Aparta hartu dute hor. Olatu luze bat, Eta olatu ondator, Bai. 5 segundo... Pare bat atzetik joan eta buelta ematea. Hori da buelta ematea estropadari. Arnaz hartu beharko dute. Bizi garraitzeko eskatzen dio. Badaki, estropadak olatu batean erabakitzen direla eta askotan olatu bat eta bakarra eta hor, tartea zabaltzen da eta horrekin banderi irabatzen. Bueno, eten da hori eta hori hortzen 4 baina Zierbena eta Hondarribia 8 segundoko atzerapenarekin datoz eta Donostiarraren denbora hobetzen, baina gutxi. Lan erditan Donostiarrak 9 eta 55 erabili du. Kolpea eman du Urdaibaik, Bai, luzean eman du kolpea eta ez nola nahikoa. Pasartu duen. Bai. Nero terdi. Zori gabe. Zorik ez. Lan erditan, 9 eta 54. Duan Zierbena. Horio 2. tokian irten da, Zierbena gero, eta tosta bat atzetik Hondarribia. 9 eta 54. Urdaibaik, Horiok 9 eta 49, 9 eta 52, Zierbenak 9 eta 53, Hondarribiak. Eta laurak, Donostiarraren denbora hori da, 9 eta 55 behar izan du Donostiarra. Aitzea egon kortuta, kanpo kaldean zerbait gehiago, baina hemen barrukaldean 6 kilometro orduko abiadurarekin. Burain hori horrentzatona, erreferentzia alegia. GPS-ak 3 segundo ematen dizkio Zierbenaren aurretik. Baina arraunlari hauek ikusten dute, urruti ikusten dute, eta horrek ematen du. Naiz eta jakin erreferentzia ez dela jatorra, puntu bat, post puntu bat ematen du. Horrek. 3 segundos a Zierbana. Ara. Bat. Larriagaren tatua, bere mutile. Mikel, beste nobedadea. Mikel Arroste ikusi ditu. Ez da gartzen dira porretan, Eta hemen ere ikusten dira, Bai. Palazo Loskan ere bai.
Vale, chavales, Ahí va trabajo abajo, Lazkano da. Hogeita Patroia jarri du. Txeko patroia. Lehen urtean garaipenak ere lortu zituen. Horrek ematen dio aukera gainera. Juarilla indartsuagoa edo. Jartzeko tostetan. Begira, Mikel, kalez kanpo Hondarribia. Bai. Eta hauek olako mugimenduak egiten dituztenean, normalean ez dira deskuidoak izaten, Zerbaiten bila behar bada. Momentu honetan, txandako laugarren Hondarribia da, eta Donostiarra baino 3 segundu bizkorrago doa. Eta bero bosgarrenean, Bidal 3. gaur baina Sejai, Portugues eta Cayo. Cójalate con el culo metido. Siempre tocar. ¡Back! ¡Eta behin! Zerena estutzen, Hondarribia ere bai. Presioa sartzen hori. Zerbaiten bila Hortxe dabil, bigarren tokian. Oantxe luze honetako zatiri mamitsuena. Salbaino laugarrenean, Demoraldi honetan hor kokatu du. debutaria Lizarralde, gerrenean, alde. Hauek ez dira kasualitatea, kanoneko, laugarren estropada, eta maila honetan, eta... Enorme campeón. Horiok apalagoa, demoraldi aurreko lan hori egin zuen, eta txapelketetan etzu, Gipuzkoako txapelketan etzuen egun hona izan. Niri esan Baina hortik aurrera, ligan ari da. Mutrikuko eguna egitu ditzean, mutrikuko estropada oso izan gara. Torneiru bat, hain askar dabilenean egun baten, behin jarri du martxan eta hori ez da kasualitate izaten. Horren begira, badoa, Hondarribia lehenbiziko kalera. Lareun metro, balitzaren bila, jokatzen. Lareun metro zailenak, gaurko eremu honetan. Begira datoa, Zierbena eta Hondarribia parean doaz, eta Donostiarra baino 5 bizkorrago. Hor koska zabalduko litzateke, orezko txandan, 3. txandan sartzeko borroko horretan. Bai. Sartuko lukete hor, tarte txopolita, bai. Ahí, chavales, seguimos a los dos, a 2 de los 2, Hay que remar. Zierbena. Horio burrukan oraindik, bigarren postuari hor itxatxi eta segi. Eta Urdeibek aire egin du, Orain Hondarribia azkardoa. Y espalda. Bere kale hartu denean, orain azkardoa Hondarribia. Urdaibeinen nolabait kolpea, bigarren luze hortan etorri da. Olatu luze horrekin, hori. Y espalda, tac, y espalda. Ura mugitu egiten da hor. Bai, luze ematen da ondo. Nadie salir. Importante, que nadie recibe que voy a primera hora. Aurreneko olatua nahi du. ¡Pásalo, Ley! Asko dago hor jokoan, Bandera Bermeora bidean joana da, baina ez da gauza berbera, zelkapeneko podiunari begira eta bigarren bukatu edo laugarren bosgarren bukatzea oso ezberdina. Ziaboga, hor, Ziaboga baliza zaila dago hori. Bueno, ongi salbatu du. Bai. Asko tiratzen du hor, zerbait. 14 eta 17. Ja. Zierbena eta Orio begira, Zierbena bera nora joan den. Hori bai. Hondarribia itxiago. Bainalare atzea tira egiten du, bai. Hor korronte handia da. 15-0 Oriorentzat, Zierbenarentzat 15-6, Hondarribiak 15-7. Donostiarrak, orain arteko 8 lehiakideen artean honen nazenak, 15 eta 12. Donostiarrak azkeneko luze oso egin du, Bai. Olatu, hori olatua da, Bueno, aurre hartu dio, Zierbenari, segundu pare bat, Bai. Hori olatu orain utzi du behar da, baina horre puntu eman du, Eskatu egin du berak, Bai. Olatua nahi dute, olatua nahi dut Ziaboga Ostean. Eta hartu egin du, Bai. Hori harrapatu du. Momentu gogorra etxeko entzat, Zierbenako entzat. Hondarribia oso bizi dator, Oso bizkor, asko errekuperatzen. Oso bizi dator, Olatu hartu du eta abiadura eman dio horrek.
Acelera! Eta 6 segundora hurbildu. Ai, bizitu da. Kalari eman dio. Claro. Zierbena lana ditu, Zierbena lana ditu. Donostiarraren denboratan. Donostiarrak oso luze ona egin duela, azpimarratu du orain Ibonek eta Erne, Hemen Aranberri. Hau bizirik dago, Mikel, Bai. Baina Hortzi aurretik esan aldu. gaur egungo Urdaibairi 800 metrotan 6 segundu errekuperatzea asko izango da, Hondarribiarentzat oso baliotsua, hor maniobra ostean, nola errekuperatu dituen hor bi postu eta bai. Orain Orio lehentziko aldiz, bai. laugarren lekuan. Jandako azkena da. Bai, luze honetan Hondarribia Urdaibai baino bizkorrago doa. Bai. Luze honetan bai. Eta berrogei paladan, Bermeo. Aurtengo estuturik handiena, Bai. Abantaletan behintzat. 4 segundo. 4 segundo, argi azkarrago datorreta, berdea. Hondarribia Ziabogan 10 segundora zen. Azkarrago dator nabarmen. Bizkor dato. Bai, hau ez da, orain begira, orain Bermeo gainean. Begira, GPS-a, Hor hartu du, begira. Eta GPS-a. Postera. Hori olatua da. Irutik Ai. postera. Bai. 6 orain. Zeinen garbi ikusi den. Bandera doa hor, bandera. Juan da, 3 segundura hurbildu dira berdeak. Bai. Une batez 3 segundu. Eta gainean, begira. Lehen ere hemen hartu du. Ez, gainean doa. Gainean doa, olatu horrekin. Ez du utzi. 9 segundu. Bai. Zierbena 12ra hori 15era. Donostiarra atzerago da, Oriok ematen du eutxiko diola. Gaurko zelkapen nagusian, 4. postuari. Hau marka. Sigue! ¡Hola, larga! Hondarribiaren helburua orain 2. postua lotzea da. Aurten Hondarribiarik onena, Dago estropadetan. Une batez ematen zuen estutu behar zutela Bou Bizkaia, baina olatuarekin joan egin dira. Aranberri eta bere mutila. Petronor banderaren 51. edizioa. Bermeora doa, jaun Andreo. 6. izango dute palmareserako. 6. garaipena hemen. Bermeo Urdaibai. Aurreti. Orain olatuan berriro Hondarribia, baina hanka egin dio. Bai, Bermeora. Tarte handia daia. Bermeo. Hor dago Bizkaia. Besoa goian du patroia Aranberrik. Bai! 19:40. Hondarribia bigarren. Bai Hondarribia. 19:49. Bai orain Zierbena. 19:52. Hor da Orio Donostiarraren aurretik 19:56. Horezko txandako lauak izan dira bizkorrenak gaur hemen Zierbenako uretan. Iztutu hartu dute gaur, Bai, nola. 18. minutuan Hondarribia horratzetik aurrera datozela. Berdeak badatozela eta erantzuna Bermeotarrek eta ez nola nahikoa. Eta Mikel, bi luze eta nolatua une berean, 3 segundura etorri zaio Hondarribia, eta olatu bakarrarekin esango nuke, 7-8 segundu sartu, eta horre gonda. Oso txanda polita ikusi dugu, estropada oso ona, Igarri iruditu zait Alberto Vidale nola ospatu duen garaipena, Zierbenako arraunlari izandakoa bera, Kabon ere ibilitakoa, eta horrek hartu duenean Zabalaren deia, esan du, hau da nere trena, garaipenak lortzeko, hau da nere trena, eta hemen da. 19:41, Urdaibai nagusi. Petronor banderaren 51. ediziora, Bermeora doa, 2. Hondarribia 7 segundura. Zierbena 3. 4. Orio.
Donostiarra 5. 6. Getaria. Gero Kabo eta Kaiku. Oso asteburu polita, Bai. Kabokoentzat, Kaikurentzat gaurkoa ere, arnaz hartzeko oso ona. 9. Ondarroa, 10. San Pedro, 11. Lekitxarra, Zuloan, ez azkena bakarrik. Oso urruti gainera, Bai. Bueu. Eta hemen zelkapena. 48 puntu Bermeotarrek. Zirbenak 41. Hondarribiak 40. Eta Oriok 36. Lau indartsuenak, gero Donostiarra 32 punturekin, Getariak 29, Ondarro eta Lekitxarra 20rekin, Kabok 18 ditu, Kaikuk 14, San Pedro 10 eta Bueuk 4. Ze genioarekin bizi erne, Eta zeten txio, den dela ematen, Bermeotarrakor. Gero, gauzak ondo egita bat izaten da, gero, olatua ere momentuan tokatu behar da, Hori da. Olatua... Hori ez da, zuke eskatuta etorri. Surfean bezala etortzen Hori espada da. ez dago hartzerik. Horregatik etortzen denean, ari jo behartzaio, ustu arte. Oso luze polita ikusi dugu. Eta hor da Gorka Aranberriren posa. Hitza eskatu, Zeritz Hernandez. Bai, orain ura edaten ez, baina aurpegia freskatzen bai Gorka Aranberri, zorionak. Eskerrik asko. Atzo abisetu zen igun, hemen arraun egin beharra dago, ez dago ezer erabakita, gaur Orion bat ikusi dugu eta azkenengo luzean Hondarribia 3 segundura hurbildu da. Oraindik aurkaria badaude hemen. Oraindik eta gero ere beti engoia, aurkari garri azpirik ateatzea. Pista azkarra, baino gogorra, etzeon atzo bezalako kambio ritmoikano golpeikan da pinon fijo baten jarri eta etorri berrazion. Bueltakon bai, baga oso azkarra garrapatze zian. Eta nik uste, kanpoekin kaina zeunakin da arnaularik ikuste duenakin, Hondarribi sartu zaigun hortan pixkate burua galdu deula, baina bueno, guk behak hartu den olatu horik harrapatu deu, eta tartia zabaldu berriz, eta beste bandera bat etxeako. Bueno, etxekoei desberdintasuna, esplikatzeko, entzun esan da esan ibilizara olatu luzea. Zer da olatu luzea, bi hartu dituzu eta hor Urdaibeirek hanka egin du? Olatu luzea ez da definizio hondik eman berri, olatu luz, hartze balin bat, eta ondo hartze balin bazu, demora askon eramango zaitun olatu bat da. Eta hemen zierbenan beti olakosia markatzeu, untzilak eramateun belozia eta olatu ekartzeuna nahiko antzeko dira eta demora luzene aguantatzeizu. Baina hortako taldea berda, motorra berda, eta ni badakat, eta hoxe merra dago. Hoiek zuzendu, hoiek domatu pixkat eta bide honetik eraman. Eta gaur nahiko lan izan dugu, baina nik uste ondo esprimitu gehala, eta lan bikainen deula gaur bai. Beste bat Bermeoako, ez dakit laster igual gainontzekoak hitz egitera ekarri beharko dugu edo zer, hemen gozea duzu oraindikan. Bai, eta talde honik gozea etzaio faltako. Hemen hartzaizagurra bezala odola probatzeunen hemen gehiago nahi izatea eta nik uste mutil hauek lanen hortako idea, konpetitzeko lehengon esan izun, hortako entrenatzeue eta kompetizio ondano irabaztia gustatzegu. Hemen gaudene baina eska eta bain mutil talde gustatzaigu irabaztia eta hortan saiatzea eta baitu, aldeko dakau, lautik lau irabazi diteu, baina egin, berda, hasi bakarrekin dauta. Momentuz disfrutatu gaurkoaz, Gorka eta zorionak. Eskerrik asko. Zorionak Gorka Aranberriri eta zorionak Bermeoko eskifaiari entrenatzaileare posik izango da. Egia esan erakustaldia eman dute, patroien zelkapenari begira, gaur Genaro Zelaiak bildu ditu 12 puntu, Larrinagak 11 begira, jantzen urtean elkarrekin aritutakoak, Lazkan hori gero 10 puntu, Alfonso Diazek 9, Gorka Aranberrik 8 eta gero Amunarrizek eta Arkaiz Diazek zelkapenean, lidertzan Unax Eizagirre, errenta handiarekin, oraindik 40 puntu Gorka Aranberriko eta 11, Larrinagak ere 11 eta beste horren beste Zelaiarentzat gaurko 12 hoiei esker. Eta 24rekin da Amunarriz, gero Leboran, Goikoetxea eta Arkaiz Diaz. Bueno, zelkapen nagusiari begira ere ondorio batzuk goitik argi dago, 7 puntuko altxorra duela Bermeok 4 estropadaren ostean, Ez da txantxetakoa. Eta bekaldean, 11. San Pedrok 6 puntu Bueuri.
oso egoera beltzean da bueu debutaria. Bai, itxura dauka garai bateko Laredo, gogoan alduzu, Mikel? Bai. Bihurtu ote daitekeen. Gero, Kabok gaur lekitarraren egun beltze izan da, Kabok 2 puntura du, bigarren txanda, eta gero ikusten ari da, hirugarren txandan sartzeko Donostiarrak Orio 4 puntura duela. Bueno, sari banaketarekin hasi aurretik, azken minutu ederra hori ikusi behar dugu Bermeotarren amaiera hori, nahi duzuenean lankideo. Bien, portu. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. 20 más en serio, bandera. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Ai. Mantén. Última ola, chavales. ¡Hey! ¿Listos? Vale. ¿Listos? Mirai. Vámonos, Manu. ¡Dale! ¡Va! ¡Bien! ¡Dale! ¡Dale, Beto! ¡Dale! ¡Atrás! ¡Das! ¡Quietos! Egurra! Eta garaipena! Azelera galua, ondo-ondoraino, Miguel? Bai. 7.000 ez da, baina 5.000 revoluziotik gora joan. Ezer gorde gabe, behitu nola amaitu duten estropada. Presi Medina portu ez denak. Bai. Estropada latza. Eta hori alegina. Ez dago beto definitzerik, olatu luzea zer dan, gorkak eritzi izan juna baino. Garbi. Bueno, Urdaibai, azkarena izan da 3 luzetan, eta azkenengoan, bizkorrena Hondarribia. 10 segundu luze atera dizkio Urdaibairi, Hondarribiak azken luze horretan. Baina, erantzun egin du. 3 segundura hurbildu direnean, txapeldunak erantzun egin du. Inor zalantzarik bazuen, Hondarribia agertu da, aurten ere, Bai. 3 estropada nahi baldin bada pal egin ditu, baina gaur asko erakutsi du. Podiunean dira, begira. Urdaibai 48 puntu, Zierbenak 41, Hondarribia 40, eta laugarren Orio, 16 rekin. Garaileak orantxe, sariak eta jasotzera, nahi baduzuen lankideok ida batean errepaso txikiren bat norabidei edo, Gorka Aranberri agintarien ontzira igo bitartean, hortxe da Irifartxu. Lau. Bai. Urrengo astean izango ditu, oso bestelakoak. Erlojupekoa, eta gero Ibaitzabaleko uretan, estropada. Presidentearen bezarka da, Aranberri, Kutxabankeko zuzendaritza, Kaixabankeko zuzendariaren bezarka da ere bai, Badiola jaunarena. Hor saria biltzeko prez da. Ez dago Gorka Aranberri ezerrakatzeko. Elastikoa, txamponak, eta bandera. Txapela emakume jartzen du. Bai. Dotore, hemen gehala, lidera gehala. Bueno, lan asko eginda etorri da gaurko garaipena, eta ez dago ez hor zalantzarik. 1.285 euro. Dagoeneko konfiantza pixka bat hartuko du, agintariekin. Igo beharraren igo beharrez. Eroso dabil. Tostartean bezala, xe. Tragoska. Bai, bide algustura da hor. Zenuzka da. Zenbakarrena zan ezen duken, irugarrena, dorme bintzat. Ez. Seigarrena. Bost bat zituen, da honekin, seigarrena. Jose Gregorio Luke jaunaren eskutik, eta alkate aldamenean duela, Mendikote jauna, bandera Bermeotarren patroia bentzat, eta orain arraunlarientzat. Eta badoa bueltan Gorka Aranberri.
bat gehiago. Laugarren garaipena. Lautik lau. Lautik lau. Hogei dira, irabaztea izugarria da, baina... Bai, bueno. Elburua. Baina, Zabala kapitainak berak, Iker Zabala jarri du langaz. Elburua hori izan behar da. Noraino helduko garen, ikusiko dugu, baina elburua hori izan behar da. Bueno. Gaurko diferentziak, atzokoak ez bezala gaurkoak, Mikel, normaltzat edo jondaitezken. Ondarribia, 7 segundo pasatxora, Zierbena 11, Orio 15. Bueu apala bat 0-5. Zan nahi du... Bai, eta bueu alde batera utziko bageno, Ondarroari, San Pedrori, 48, oikoa, hausia ditzateke, oiko sailkapen bat. Arraunagoian dituztela, hor dira garaileak, zorionak Bermeo, zorionak Bou Bizkaia. Eta azken txampa honetan, goazen ibilbide horiek errepasatzera, gaur muga garrantzitsu bat, bakoitza bere kaletik bukatu behar duela lehia. Eta, bueno, ikusi dugu gainera bere kaletik, bai Hondarribia olatu hartzen, baita ere gero Bermeo. Begira, Hondarribia, pixka bat, lehenbiziko luzean ere joan da, zuzen Urdaibai. Begira zer bilatu duen Hondarribiak, zuzen Zierbenak, eta zuzen hori. Hori ere bai. Baina Hondarribiak hori errepikiatu egin du, hirugarrenean. Metrotan, apenas gehien egin duenetik, gutxien egin duenera. 2 metro. 2 metro. Bigarren luzean. Hondarribia, zuzen, Zabalatera da Zierbena pixka bat etorrita metro gehiago, eta begira, Oriok ondoen olatu hartu duenean estriborrera etorri delako. Zer den, Gustora segiko luke Larrinagak, lehenbiziko kalera. Hirugarren luzean. Begira zer bilatu duen Hondarribiak berriro. Metro gutxiago Urdaibaik. Zierbena Zabalatera eta Orio zuzen. Eta hemen, alde pixka bat 8 metro gehiago, Hondarribiak Orio baino, normala da. Zer bilatu duen Hondarribiak, Galdetuko nioke guztu, zari. Eta hemen, begira hemen ikusten da, Hondarribiak olatu hartu duenean pixka bat baborrera eginda. Estriborretik joan da berriro. Pixka bat baborrera. Eta ez dutu duenean, Urdaibaik ere, begira, Urdaibai non ibili den lehenbiziko kalean, eta olatu hartu du baborrera bezala. Bai. Oso ederra ere, trafiko hauek. Eta metrotan, begira, metro gutxien Oriok, gehien Zierbenak, 13 metro. Traineru bat. 3 segundo. Bai. Ona analizirako ona, gustatzen zait. Bueno, hauxe da, gaurko lehiak ekarri diguna, emakumeetan garaipen garbi arraun lagunakek, bigarrenari Tolosaldeari 7, Oriori 8, Donostiarari 9, eta bestalde, hemen erakustaldia. Oso lan ona bigarren txandan Donostiarrak egindakoa, baina horrezko txandakoek frogatu dute koska bat gorago daudela. Goitik dagoela, bai, eta beste kontu bat eipatu nahi zuen, Mikel, denbora. 19 minutu eta 48 segundo, gaurko baldintzarekin, nola esango du, ze adjetibo bilatuko dut. Normala, etzaite, distirarik gabekoa esango du. Gaur errekorralen aipatu duzu, 19 eta 28 edo 9, uste dut, eta urrutitxo, aizetxo pixkat atera da, urak ere buelta hartu du. Bai, errekorra 19-24. Bueno, Eritz, zure azken hausnarketatxo bat ere nahi genuke aurrera. Bueno, esan beharko, Mikel, ligetan lehengo lepotik burua nagusi Arraun Lagunak eta nagusi Urdaibai hori bai, aipatu duzu gaurkoan behintzat zerbait gehiago estutu dutela, Bou Bizkaia bai Oriok, lehenengo luze eta bigarrengo luze hasiera horretan, eta baita ondoren Hondarribiak sekulako 4. luzea egin dere, baina azkenean Bermeotarrentzat bandera 4. denboraldikoa, eta ikusiko dugu datorren astean zer gertatzen den. Gaur Bizkaian gaude, datorren astean ere Bizkaian egongo gera, aipatu duzue, Bilbon erlojupekoa izango dugu larun batean, eta igandean 6 hora joango gara, eta ikusiko dugu egungo txapeldunak mantentzen duten banderak irabazteko erritmo hori. Hemen Zierbena lehendik eskerrak eman itsas daibeko jende gure lagunei horrelako ontzi puxka jartzeagatik, gaur zoragarri izan gara, eta besterik ez aipatutakoa datorren astean dugu zita, Bilbon eta Sestaon. Ederki!
Hauxe izan da, jaun Andreok, Petronor banderak ekarri diguna, Edinor bandera emakumeentzat, Arraun Lagunak oso sendo, Urdaibai ere bai, eta gogoa badut, errojupeko lan hori ikusteko datorren asteburuan, Ibon. Hainik ere larun batean izango da, igandean Sestaoa mendi gertu, baina marea hiletan, korronteak horrelako diferentziarik ez da izango, eta bukatzeko, Mikel, zorionak, Arraun Lagunaki, eta berme hori, eta burumak urtuazen guztiei, buru altxatzeko hau festa ederra dela, guretzako bintzat ikusteko. Bultzada, gure animoa guztientzat, bagoaz, gora trainero estropadak, eta ondo bizi.